Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzian beste saio batera, azaroan guzti sartuta, eta laugarren denboraldiko 7. atalian gare, danera 76. atalian, astero Gamerauntzien Twitch kanalian egoten ga, astelenetan 5:00 eta horren ostean naiz irratian igandero entzun zeikizue saio hau, atzaldeko 8:00 aurrera. Baita ostegunetan, 8:00 aurrera txapa irratian, eta bukatzeko nola ez, gero edozein momentutan entzuteko aukera izango duzue, e-books, Spotify eta baita ikusteko YouTubeen. Gamerauntzia komunitateren berri eukitzeko eta parte hartzeko gamerauntzia.eus webgune daukazue eta baita Telegramen Gamerauntzia kanala. Bertan edukiak, albisteak eta danetari dago, baita euskaratutako jokuak. Eta, bueno, ni Damian Mainabeitia naiz, eta nerekin Aritzo Deriosola, eta aste honetan bai, Lander Unzueta, aupa, bixoi. Opa, Arratsaldeon. Bueno, astunetan bai, eurrekan be bai, Oin bi falta izan. Oin dala bi, bai. Oin bi, hori da. Ikusi, onjokan falta somatzen eban, Lander. Así que saiatu ez abandonatzen. Igual, posible izango da laizterne Aritzek baten edo kale egitea, baina, bueno. Baina izango da egun bateko gauza, ezta? Bai, egun bateko gauza. Aldaketekin gainera. Hori da. Hori zea. Batez be fondoak eta, ezta? Bai, fondoak aldaketa ongo. Hori da. Orduan, besteri barik, igual albistetara joango ga. Hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, pasan hastien, esan gure asmo horren berandu eitzi eta ja azaroan egon ginen. Osea que ez paseko modu hartuko dugu eta albiste agoran hasi, bale? Azaroan sartu gara ja eta hotzakaz da, bueno, eurisekaz ez, bideojokuetan etxien gozo-gozo jokatzeko eguna proposa dire, ezta? Ziurrenik aurreko hilabetitan estreinatutako bideojokoak oinoko horre hilaran uko duzu, zitxalote zerrendiegaz eta dana, ze asko izen dire. Baina hilabete honetan be titulo oso interesgarrizek datoz, orduen horren errepaso egingo dugu, ez? Hiero itzen dugu moduen. Lehenengoa ja estrene da, eukidotena zerrendan, The Talos Principle B, hau seguru asko keurreko oso berezize oso arrakastatxu zen zan. Barkatu Lander, galdu zaitzugu momentu batez, ahotsa galdu dugu. Igual saltoka dabile mikroa. Ez talosi buruz hasi zara, hitz egiten. The Talos Principle B estrene dala ja, zaroak bizen estrene zan PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. Eta, bueno, asko ezagutuko zu dira danik, ez, da puzzle joko oso ezagun bet, horren jarraipena, grafiko ikaragarrizekaz, azkenien, portaleri jarraitzen dutxon, ez, modu baten portal jokueri jarraitzen dutxon puzzle joku bet, alakoak ikusko duzu bai, portalakaz lotuta dauzen, puzzliek eta erronkak, bestela, grabedadiegaz, izketaldizek begongo direz, historizen asko sakondu da behingoan, garatzaileek, eta orokorrien nahiko itxura politze, ja ikusi dugu ez, lehenengo analizisek, eta jokalaize be jolasteko aukeriokin dabe, eta orokorrien oso politxo urtzen dela moten dugu. Neri moten doz, bokatzen doz asko portal, kube bikin nahaztuta bezala, eta gero igual ematen dago ez, historia punto potente bat emotetzen narratiboki. Baina hori, espektakularidadea estenarioen eta kube bin estilo hartara, eta gero portalen ideak, ez? Osea, que kiston itxura nadoka. Lehenengoa ja atentzin gamote zeban, eta honeia, itzela. Bai, ni justu aurreko daten, Lander gezan duen bezala, streamer, ja atera da, eta streamer bat zabilen jolas honetan, eta sartu nintzen momentutxo baten ikustera, eta lehenengoa bastante ikusi nun, The Talos Principle, eta pixkat harritu nindun, ze lehenengoan zu protagonista zea, robot bat zea, eta daukazu balako jainko batek bezala hitz egiten dizu, pixat narratiba eramaten ari dana, historiana, baina The Talos Principle bi honetan ikusi nituen, 5 minutu ikusi nituen, asko jota, baina asko harritu nindun, ze
lehenengoan ez bezala beste robot batzukin zaude, eta robotaiek hitz egiten dute, beraz, aspektu hortatik, narratioan aldetik eta pixkat aldaketak egin dituzte, ez dakit ondo edo gezkitorriko dan, baino lehenengo jolasare, ez dut esango guztiz itxita geratzen zala, baino más o menos itxita geratzen zan, eta ez dakit nola zen behar duten. Jarraitu behar duten historioa. Baina, bueno... Lehenengoa pasatu enseñoan, Aritz? Ez, ikusi egin nuen pasatzen. Ah, vale. Ikusi egin nuen pasatzen. Bai, itxura batera nik ez to jolastu, baina lehenengoa uste gaukatela, eta sandbox bat emoten dago izatez, ez? Itxura batera. Gero ez da izango, baina... Emoten dago oso plano akotatua desela, egongo basikan izugarrizko jardin baten edo, ez? Ez dakit. Bai, baina gero zea bezala da, Hau da, puzleak daude ate bakoitzetik sartuta, eta nizan nuke hori menua bezala dela. Menua edo lobby bat bezala dela azken finean, eta ero puzleak oitzera sartzeko. Eta gero pixa jolasa jokatzen duna, lehenengo atalean, bigarrengoan ez dakit baino, pixat greziar itxura horrekin jokatzen du, aintzinago greziarekin, eta pixa hori filosofatzen bizitzari buruz, eta existentzialismoari buruz, eta bueno, ez dakit bigarrengoan horrekin jarraitzen du, ematen du pixa bat, estatu batzuk ikuste bai. Estatu batzuk da ikusten dira Greziako garaikoak eta orduan bai zala ezke. Ikusten nire okatena jokua da VR-erako, horregaitik enaiz ibili. Bueno, eskeria ni pingin biadalako eta hori dana, baina txukuna moten da VR-erako bai, ez da? Bai, zala ezke. Egokia bezala. Bai, guztiz. Grafiko ikusgarrizik az da azkenien joko hartasun, ez, lasai horregaz edo hori ez da oso soroa, gaur egun ja bai gabaz ikusten, ez, bide joku mota batzuk soro hauek edo bizkorra hauek VR-erako, baina antzineko talos hori nik uste dute aproposa. Ez dauka, bueno, ez naiz gogoratzen mentzat, baina zagonuk ez daukala ez derrek taimina berdezuna. Ariz Landark esan duna, jolas batzu baude, taimina behar duten horitakoak, adiz Counter-Strikeen kopia dago VR-erako, Pavlov VR, eta hor bai, azkartasun hori behar dezu, eta pixat zaila eta mareantea hileizke, Pavlov. Nik uste, talos nahiko lasai hartuta VR-en, eta esan duna, grafiko honez deleitatuz, eta historioa lasai entzunez, eta esperientzia polita izalaizkela VR-en bizitzeko. Ostan, nago entxe begiratzen, eta fijatu naiz Talos Principal Steamen, dagola bai bata eta bia presio erdinean. Exactamente. Kuriosoa da, ez? Beretan kuriosoa da, bai. Bat eta bi, 28,89 euro, biak. Eta gero badago aukera erosteko biak batera, deskontu txiki batekin, 1,10ko deskontu batekin, baina, ostera, berezia, ez? Arraro ez zait, bata hain garestiotea, eta bia hain merkeotea. Bai, hori agontua. Bi gauza egitzen zaizkita arraro. Ez dizela oso joku luziek izango, bai. Ez dakit, eta fijatzen mazate gero esaten doz, puede que este juego te interese, hori Steamek, eta dala, similar a títulos que has jugado, eta Fallout, New Vegas, eta Jedi The Fallen Order. Bueno. Ostras, justo. Lehenko bueno, igual, historia atletik edo, hasta aquí zero baina. Nundik ateratzen. Bizka soroa pentsau jat, neri, ez? Iradokizun hori, ez dakit. Bai. Vale, ez kuriosidade bezala, oso ondo. Bale, nahi baduzuen eurrengo dugu azaroko estrenaldizekaz. Bigarrena be, The Talos Principal bin egun barrein estrenezan, azaroak bizen. Eta da, Star Ocean, The Second Story R hori remake dator. Bueno, igual ez da JRPG saga sagunena ez, baina, bueno, badeko zaima jarratzaile, oin gitzi estrenezan azkenengo atal barrize, nota ez oso onak lortuz, baina, bueno, The Second Story hau da, Star Oceanen bigarren atala izen zana, espaldi kaleratu zena, eta da segurunik frankizi barruen, geizen hoien baloretan dana, edo maitatuen azken finien, ez da? Orduen, Square Enixek zerren dugu remake honetarako, pixel art HD atal grafiko eraberritu hori hartu dugu, hau da, alako pertsonaizek bidimentsietan dauz olako pixel art estilo zar bategaz, baina gero kokaleku danak irudimentsietan dauz, nahiko politxo, egiz izan.
Eta, azken finean, atal grafikora beretu honegaz, fantasiz eta zientzio fikziozko historize batzen dozku, ez? Ja lehen balorazioak urten direz lan ez, joku kaleratu da, eta orokorrien dinoi oso ondo dauela, eta JRPG-en zalientzat benetan merezio da ben aventuri dela. Zonatzezin saga hone, baino nola ez izatean JRPG-en zalea, ez naukan radarra izaten dana. Ez da jolaztu inoz, da beti zen da en plan, inoz hartu nen bideot mitikoren bat edo beste, baina enaz inoz hausertu. Eta egiz izan honek nahikoa proposa moten dugu, hartzeko, alako borroka berezitxu dekoz, nahiko ikusgarrizik esango dugu, alako joku baterako bentset. Eta atal grafiko pio guztat egiz izan, orduen. Bai, desde luego, kombinazio hori izan dezuna, pertsonaek Twitchen ikusten aizatenak ikusiko ez dute, Tazio zudupek izaten ipintzen du, ez? Estilo artistiko hori eta 3 bihotz jartzitu. Oso berezia da, ikustituzu pertsoneak sprite oso zaharkitu batzuk bezala, baina nahita dago egin da. Eta ero ingurunea ikustezu 3 dimentsiotan egin dakoa, eta efektu hori, ez? Pertsonaien spritea 2 dimentsiotan dira, baina ingurunea 3 dimentsiotan da. Oso artistikoki oso berezia da, desde luego. Bai, gaur egun modan dau, estilo hau, gero eta joku gehiago bez ikusten nolan, Octopath Traveler, hori da, Octopath. Triangle, nes gogoratzen jezen egaz, beste bat estrategiasko agotezan Triangle Strategies, zuzenien nolan ditzen da. Edo, laster ikusko dugu Dragon Quest, ustot bigarren anazala, edo 3. anaztakitz remake bai estilo honetan. Orduan egiz izan, eske oso politxa dau. Ondala gutxik komenta behinoan, ez? Jokuren bat. Ustot hau bera izan zala aipatu genduen. Bai, ez da, Bai, Bai, oso potentia. Eta gero, JRPG-ekin pasatzen dana askotan da, esaten dozu, kiston jokua izan leike, eta faiableikena izango da o narrativa, seguramente, edo oso errepikako izan leikela borroken asuntua. Baina hor, jendiak esaten baldin badau, urteko sorpresa da, kiston jokua da, kiston JRPG da, seguramente ondo da. Zaten nahi dut, grafiko aldetik ez da faiauko, eta berez jugabilidade aldetik beste dut mekanikak neko txukunak izango di hori gertatzen dena da, beste dana ondo ipingita dago nire ustez. Bai, zalantzari parik, azkenien joku luziek izaten dira, eta engantzi bidorotxu, horren beste orduz. Orduan honen pentsatzen moten hori zutin josun, grafikoki joka artesan aldetik oso ondo dauela, baina historizoan epatzen da klasiko baten berregitia da ez, baina, ondo historizio politzia dela, jarretxiko modukoa, inbiatu orduz, gane usto final pilo bateko zela daloak oso zer, orduen, alako zuzek eragartzen badotxun, zalantzari bari probetako modukoa da, Star Ocean The Second Story R hau. R hori, esan zu remake dala, ez? Bai. Remaster ez da. Ez, remake da, hau berez, usto PlayStation baterako edo Super Nintendorako, Orduan remake da, bai. Bai, PlayStation originalerako joku ez izan berez, bai. Osake bitxo. Urrengoa, estreneko da egun batzu barru. Hauko guak inengo zea, Lander? Bai, untxasi dire, justo, irratzaio grabetan hasi aurretik lehenengo analizisik urtetan, eta, goga egote zelan dabe, da, Like a Dragon, The Man Who Erased His Name, hau da, Yakuza sagako atal barrize, edo azpiatala hobeto esan da. Bertan ikusko dugu Kiryu Kazuma, protagonista mitikoa, Yakuza batetik, 0-tik 6 bera protagonistia, eta bere itxuleri ikusko dugu joku honegaz. Eta da gaitzen bat, sortzaileek esan da ez, Ryuka Gotoku Studioak esan da, Yakuza 7, edo hemen Like a Dragon izena gaztetena, eta hurrengo Like a Dragon Infinite Wealth batuko da bezan bideo joku ez. Bertan azkenengo joku honetan Infinite Wealthen barriro ikusko dugu Kiryu, baina horran ora heldudan, saselan heldudan, edo zer pasedan jakitzeko joku izango da gaiden hau. Esan dugun moduen ostegunen estreneko da, PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series eta Xbox One erako. Eta da, beat'em up estilora itzultzen den bideo joku ez. Haineko Like a Dragonen JRPG mekanikak ikusten duzen, kasu honetan ez, oiko kolpiek, hit akzinoak eta mantenduko dire, historizio oso zoroagaz, oinko honetan protagonistie, mapiko bat izatetik, James Bond estiloko agente berezi bat izatera egoroko da hor gatzetakaz, tronak, eta, nahiko bitxize, baina Yakuzan estilora zer zango dugu. Eta
kontu da, niri betxetera ekartzezte asko, joku laburra hau izango dalako, garatzaileen esanetan. Azpi atal modukoa izango danez, ikusko dugu ez dela bardine. Historizo laburtxo ikusko dugu, guniek be txikitsu hauek, baina nire horrek erakartze dozte, beste jakuzakaz pasatzen zen dena da, lehen komete dutena, ez da rauzen honegaz. Oso luzie dizela, eta asko guztetan dazten arren beti geldialdiren bat edo besten jot kontu zibilinaz ez nekatzeko, ze oso joku luzie dire, 80 ordu aldozu sartu nerrez, eta horren beste dauz, gaur egun jakuzakaz, jakuzak, gero Judgment dekozu, gero jakuza izin, pioa dauz, orduen denpora asko bier da horrek dana jolastu alizateko. Parentesi txiki bat, Arratsaldeon eta ongi etorri, bai. Señor Chocolate raida indigu, 84 pertsonak inda. Eskerrik asko. Ikartut egon azamen horren beste mesu ikusten, ja. Bai. Golpera bilat. Ongi etorri guztioi, ulertzen gaitu zuen ontzat, irratzaio bat gera. Euskera zeiten duna bideojokoen inguruan. Jarraituz, Damian, uste zer honeatik galdetzea zizko zen zoze? Laika Dragon gaidenen inguruan? Ez, segi Lander. Ondo gabiz. Nik galdera bat nahi nizunei Lander. Laika Dragon gaiden hau da, aurrekoan ikusien una trailerra ondartza baten... Ez, hori da, hori beste izango da, urrengo, hori Infinite Wealth izango da. Protagonista Barrisegaz, Kiryu bera gongo da bebai, baina kasu gaitzi bandetzen dan protagonista Barrisegaz izango da, hau da Yakuza 7ko protagonistiz izan abe bai. Kontuan, ikiztu oso ondulertzen zeba berreskuratu da ben protagonista klasikoa, ze kasu honek itxiban honek arrakasta nahiko kuideo lamoten dugu, orduen. Ez dakiz zeba buelte dizen Kirura, bale, mitikoa da, oso maitatu da, eta nagure dugu beragaz jolastu. Baina, arraroa da. Eta ero, baita ere galdera bat, trailerra ikusi dugunean orain Twitchetik, trailerra nahiko batzutan trailer serioa egiten dute, baina gero ikuste ditut klip batzuk ze honetakoak, Yakuza jolasekoak, eta pixkat, txorakeria nuke izango, baina pixka gauza raroak ikuste ditut. Meme asko goten dira, hortaz, jolasa bia gauza nahazte ditu. Gauza serioak eta gauza, txorradillak edo lakoak. Hori da Yakuzan benetako izaerien hortazuna. Yakuza alde batetik telenovela, drama japoniar tope hor euren historizo super sakonakaz, ikiston drama dana negarra amaitxikoak, eta gero azara jun Tokio kalietatik, sartu nalako tenda baten, da ikusko zu haurtzaindegi bet, baina mafioso antzat, eurek painalatan eta letxe dana kolan jolasten, oza, alako uniek monaldire joku osoan zier, edo zein zoramen aldapaseu. Orduen, argiki bideozu zertan zoa zen, hau zorakeri japoniaroa da, ez da mafiosoan drama bat, ez da joku zoro bat bakarrik. Orduen, horrek bi gauzak usta hartute, argi da, ze joku dan, ez da besterik. Egize da, denpori egaz behatal grafikoa nahiko errealista huela indala. Nahiko potentzia ikusten da, Yakuza, berez Yakuza, dana da hildo beherekoa. Ze, karo, mekanikak aldatzen dabe, baina, esaten dut, Kiryu edo Ichiban, segun zein dagon, jokua, ez dakit, esan da gana pixkate haritzek, ez da aldatzen, umore puntu hori bez? Ez, Itzitzu. Aldatzen dena da, jokaretasuna hori Kiryu gaz da ere bitmap, borrokak esango dugu, tempora realien. Eta gero kontu da, bestia Ichiban, horrek pentsetan dugu bere bizize dala Dragon Questen jokuet, eta orduan borrokan sartzen danien JRPG moduen ikusten deuz. Eta klasiek dauz, pertsonai motak dauz, eraso berezizek, inbokazioak olakoa dauz, orduen ordez berdintzen dire, baina bestela historizoa eta hildo bereti doa. Zeakera atemote. Hau da, Game Passean ikusi eta ateratzen dela Laika Dragon bat. Uste dut untxe motun dana dauzela, eta barrizek bebai, hau untxestenetar dauena bebai, egongo da Game Passean. Orduen... Pixa da raroa, leheno saga hau beti lotzen nun PlayStationera. Bai. Eta orain... Oin irula urtera arte, zirela ja Yakuza 0 gaz ize plataforma tanatan urtetan. PlayStationekoa zan bakarrik, eta alako lehenengo jokuen remasterak edo Wii U-rako egon ziren, baina bestela ez beti PlayStationeko saga bat izan da. Kuriosoa, Game Passean egotea aziratik. Bai, hori nabari da, Xboxekin dagoela postu bet estudizo edo joku japoniarra gaitzik, eta
Eta hola jarraitzen da gaur egun bai, ez? Game Passien nahiko ikusten dugu, eta gero eta gehiago hori da bidea azkenean. Ondo irutxe date, Ze aspalditzik, zenbat urte dago zan Xbox-egaz, honen arire. Ba, Japoneko merkatua, Hori da. leheno praktikamente nuloa zaukan, Japongo merkatuan, Xboxek, orduan. Logika irutze zen mugimendu hau. Bai, ez talentzari parik. Tondo ditzen dabe, Bai. Ia holan jarraitzen daben, eta bestelako jokuek lortzen. Ze untxe datorrena, azaroak 10 estreneko da, eta esan aldugu ja berez Xboxena dela. Call of Duty Modern Warfare 3 estreneko da, azaroak 10, ba, Activisionen, tiro joku saga sagune, ja gaur egun Xboxena dana, bere ganatu da bela, por fin. Eta egiz izan, ba, bueno, urteroko estrenaldiz da ez, azaro hueltan beti ikusko dugu Call of Duty barri bet, baina oingoan berri berezizek azatoz, zeia zeire ikusten ez, lehenengo gameplaysek eta bar, eta bentset, jokalari bakarrantzako kanpainien saliek, ba, bueno, taiko txarto ikusi dabe, erabaki hartu dabe zan, ez? Bai, nik uste rajada gaitu ditut. Bai, zantzadanez, kontu da, ez da alako, bueno, betiko misinioak ongo dizela, ez? Nahiko zinematikoak, historizia sakontzen. Oingoan egin da bena da antzadanez, Battle Royaleko mapak hartun, edo bentsete moldatu, modu baten, kanpainarako. Eta horrek erabilen bat biderrez, gero badauz beste atal batzuk mapa konkretuak ez, zehatzakaz historizerako sortute, baina askotan antzadanez honek berrerabiltzen dabez, eta oso kutri egin dabe, historize. Bai, adibidez hor ikusiet pixat, gameplay pixat, eta zean. Battle Royalean izena nola da. Call of Duty, Warzoneko lehenengo mapan zegoen estadioa, Berdansk izena zuna, futbol estadioa, han barrua misioa, gainera uste zean estiloa dela misio hori. Call of Duty 3an uste zala aeroportuan disparatzen diozuna zibilei. Hori bigarrena zan. Bigarrena zan, ba, bueno, horrelako antzekoren bat uste tein dutela, eta baina bai hori, zan dezuna, asko erabilita zeako, reziklatutako mapak eta, ostia. Gero antzadanez, bertan hori kutsak eta dana da, oso arma berezizek eta hola, norduen, alako gauza oso arraro baten dabe, eta jenti ez da oso pozik. Ja. Eta ganera bukatzeko... Zein garatzen dau, bakatu? Infinity War ustet izan da lau, baina euneko seguru. Ez karo dauz... Edo traia, ostia ondu da sartze zait. Claro, amendekin azte bat, karagarrize, bai. Iru konpainia ebilizan dio beti egiten hau, ez? Osa, itxesoan urte batean batek, gurreman bestiak, eta hola relegu hartzen zen. Bai. Baina, ni goratzen ez bere garaian treiak zala ona, esan begun, kako txartian. Eta, jode, ni beti segidu izan da bastante, asko saltaten ditut, baina bere Call of Duty bia, pilloa jolaztenan, gero ez da Modern Warfare normala erobe bai, Black Ops 2, eta, osea, gustau izan jat, Call of Dutyan, incluso kampainak bastante txukuna ziren. Eta ez dakitena da... Baina bia zezatezu, Call of Duty 2 o Call of Duty Modern Warfare 2? Call of Duty 2. Bigarren mundu gerrakoa. Bai. Karo, eske gara hartan Call of Duty oso jolazona zan. Baina oso ona. Oso ona. Eta igual bai joan da geisten, egia da netzat hori Black Ops 2 zeukala oso formula ona gero, multi-jokalarirako. Eta ez dakit, emoten daue pixkat behera bezala doiala. Ezkinen ba urtero, garatzen atal berretzek eta ganera holan, topera berziklatzen, ezkinen hau DLC bat izanekela. Bai, hori pixkat kutria izan da. Bai, eta urte pila dara izara zonegaz, goratxe etor Ghosts eta atarabinien arazo berriñik azizirela. Karo, oingoan garatzaile da Sledgehammer, baina kontu da, gero multijokalari zen bai badauzela Treyarch eta Infinity Ward, horren elkarlanen osatzen dabe dana. Karo, eske gaur egun Activisionen estudizio nagusitanak eta biz Call of Duty zan lanin, horien bat sepatu dugu irratsaioan. Baina eskalan dabe ez lortzi ez, birziklatu, bai, bale ados, baina joku barri benetan atati, horren beste garatzaile, horren beste sortzaile. Baina eske urte geroko atea behar bat superproduzioa, triplea bat urte beten garatzea, kasi imposiblea da. Eta gero betikoa da. Triplea baten sartzen da bendiruakin, ezin da arriskatu. Hori, Eta ez arriskatzeak suposatzen dau, joku desente batetarako dozula, baina ez dozula apurtuko, sorpresas merkatua. Orduan, baina
Zan egiten da aldi berien dekozuz gero joku asko, ez? Formula hau jarratzen da, tiro jokuek, Battle Royale, multijokalari potentie. Baina beste, ez, sistema bategaz, Fortnite, Eco War, doakoa da, eta gero mikrotransakzioak ez bestelako Battle Passak eta lakoak erabiltzen deuz, dirue lortzeko. Orduan, beretan, biherdo Call of Duty urtero 60-70 euroko joku barri bet kakotxartiena, etara... Ez que ez da berria, ez que hori egia da, jaso jau, kaso. Esaten dut, jokuak, azkenengo 3 jokuak hartzen dozu, eta grafikoki ez dago aldaketa ondirik. Osea, joku iguala. Grafikoki ez, mekanikoki ez. Ez, mekanikoki tiruak eta, sensazioak oso antzekua die. Bai, azenta da, taratzen da bakoitzean, 80 eurotan salduko da bela, eta jazta, ez? Hori ematen da biztela egiten. Neiko kagada da nire ustez, baina hori, gogoratzea, bere garaian, Call of Duty ze suposatze zeban, ez? Hori, hiri baten sitiora sartzeza tiroka tankeekin eta ez dakize, eta gero defenditen behar dozu, eta niko originala ziren, ero barku batian, ero helikoptero baten, ero beti misiba ziren oso bereziak. Zeuken gauza batzu, etzinoanak espero, eta gaur egun ez doi hortik, ez? Inkluso hori mapak ezagutzen dituzu, eta jode. Eta zio galdetzen du, esaten du, nik ez dut jokatzen joku klase hau, baina suposatzen da multijokalaria ona izango gala, ez? Bai. Ona da. Eta sensazioa niri kristona pentsatze jat. Niri gaur egungo multiplayerra bastante eskasa da. Warzone eta honek? Warzone diferentea da, 2 multiplayer dauzka gaur egun Call of Duty. Bat da, betiko klasikoa, mapa txikia, disparatzen alkarri, hori bastante txarra da, eta Warzone da exitua eukiduna. Vale, baina niri adibidez, pagokua dana, txiki hori zuk esaten duzuna, hori berez da, pagokua, hori... Hori pagokua da, hor jolaza berdezu. Eta bestea gratiskoa da. Niri pagoko hori gustau itegat. Osea, Tilted Match horrek eta mapa txikitan eta... Niri hori, horrek gustatzen eta bat ez be Call of Duty, ez? Hola, CS-en, enaizen ibiltzen bezala, Call of Duty niri hori gustatzen nire ustez ondo sentitzen da. Ez dut esatet damian zuek esan dezuna. Joku modu txarra dala, Esatet joku modu hori ja daukatela ez dute zerra. Bai, oso guztiz triau da, ez da bezala aldatzen, eta gainera pagatzia nik ez dut. Eta txarto zan jutze, ja kalidade txarreko da gaur. Bai, hori da. Hainbat arazo zinen jokuetan oso txarrak urten dire mapak, oreka lanak, eurek armak, gameplays eta orduen, ja beste arazo batzu ikosatzen. Eta bitxo simplia da, nik ireki da benian azte bukaran baten pixka jolastu do, eta berez serio esto jolastu Black Ops bitik edo. Ja urtia pasau diela. Baina esatu, niri estilo hori gustatzen jat, eta tiruen sensazioa eta hori txukuna dela, baina, karo. Baina damian, azkenengo 8 urtetan. 80 europako zinuzke horrea... Ez. Hori da. Ez. Bai. Hori arrazoia daukazu. Claro, azkenin da, FIFA jartzen dugu beti, ez adibidez, urtero da biela. Karo, FIFA deko abantaia bat, ez da hola beste jokurik, antzekorik. Orduen, bale, alda mantendu hor, ez da, azteko besterik. Baina Call of Dutyk, esen bat, lehiaki deko zarra aurrien, orduen. Bai, baina izena dauka. Eta izena bakarrik saltzen du barbaridadea. Karo. Eta penida gero, adibidez, ea onzan hortaitan folegaz, bigarrenak oso ona salada Call of Duty. Bat ez be kampaina, ez? Guztiz. Multijokalari zebe bai, oso ona deko. Eta gaur egun jente pila jarratzen du jolasten. Bai, multizan bai. Kopize da, azken finien, barine da, solo que barimekakaz eta bar. Baina... puntazo batzu bauzka, Titanfall espektakularra zen jolasa. Eta onlineare, kampaina oso ona zegan, eta multijokalari oraindiko beha zaugan. Nire ustez. Eta ez dakiz egatzik hori eak alboratu dinte, muntze da bizor zurrumurrek, irugarrena iragarriko da bela laster eta bar, baina alboratu eban eta Apex Legends, azkenin aurreko baten, zapatu nago egin guentan, ez Damian? Justo Titanfallen spin-off moduko da Battle Royalen. Horren, ez dakitz, aurkari ze badekoz, da bale, izena deko la Call of Duty, baina eske... Eta, PUBG biziri dago. Osa, ematen dago ez, baina jendia badabil. Baina, sobre todo PUBG indabil mugiko erratan, Ja, hori be fuertea. PUBG mugiko erratan dauka. Ez? Ez da crossplay, ez? Ez. Nvidia Blast izan crossplay. Bai. Ez da. Imaginatu zezu, PC-koak, konsolakoakin ez dituzte jartzen, mugikorreakokin jartze dituzte, eta... Ja, ez da git. Gero jendia oso gaixua dago, Osa, esaten dut... Bueno, bai. Zela izan zeike gai, onian esaten dut, baina niri flipantia bentatzen jat. Nolako habilidade daukan jendiak mugikorreakin,
jolasteko olako jokutara, eta ondo. Osea, ez Ba, niri bai. jamandoakin kostatze jat, eta mugikorrekin. Venga, ja. Claro, azkenin ja hori belanaldi aldaketa hori da, ez da, zurik Hori dinosu, bai, guf, hori bai. mandoagaz, Ja. mandoagaz ja oitxute Bai, gauzun bai. hori, jo, mugikorra gazela. Azkenien, Hori eske, barreine da, ez, hori autoapuntado hori gotzen dauen amandoakaz, mugikortan ondino gehiago jarri, eta listo, berrera, ez da besterik. Fortnite'en da ikusti ziren, zelan fijetan dutxun hor beste pertsoni, eta baina ez da kribet. Bueno, ez da besterik. Bueno, aurrera jarretzen dauz, ez dela gaua ingo zela. Ados, urrengo jokuek ja ez dugu orkezpenik bier, azarok 14an estreneko da Hogwarts Legacy oingo honetan Switcherako. Galdera nagusi da, ia zelan funtzioneko da Nintendo kontsola, ez? Ze ikusi dugu irudi pare bat, eta ikusten da bere izmena asko bajatu da bela, ez dela garbi ikusten esango dugu. Baina lan dabe, Switchen argi eta garbi dau kriston arrakastiko da bela, batuz Japonian, ze antzadan ez, inoiz kometu dugu luztu, baina Japonian Harry Potterren sale piloa dau, orduan horretarako gure dabe batez be, Warner Bros. Gamesek eta Avalanche Softwarek Switcheko persinio presteu, Switcheko persinioa presteu. Eta hori zezarako 14 ostreneko dazkenik, ondino irudi pare bat ikusi dugun arren bidiziak ikusti fateako, baina, bueno, badakigu zer dan, Hogwarts biziteko dugu, 2007 urtien, gure ikaslie sortzeko aukeri egongo da, astiz edo sorgine, eta nahiko historizako nahiko deu, grafiko oso onak, mundu ireki politxe gozapio bat egazeitzeko. Halako joku guztezkero, Hogwarts Legacy urteko bideo jokurik esango netzunetako da, zelantzari parik. Orduen jarraitzeko da, bentsete, ez padusun dukin aukerarik beste plataforma tanatan jolasteko, heldu Switchen ze mereziko du. Bai. Exitu hon aukizun PC eta generazio berretako konsoltan, beraz, minimamente kalitatea mantentzen maute Switcherako, eta ez bazen un jolastu, aukera bikaina aukizu. Eizea, jaztute geratu dela, otxaien estrenesan berez, eta ez da ipatzen horren beste, Ja, Alatabe, berez, garatzaile nahiko txikia eta izateko, netzat kiston booma indago, Azkenien Harry Potter da, esango txut. Ja, Edozen joku erdi desente atara askero. Bai. Baina egon di ez, joku asko Harry Potterrenak, eta netzat hau iritsi da beste maila bat. Bai, hori. Eta hori niri zarra guztia datezela, ez, klasikoak, hor gote ziren nahiko JRPG-ek eta holako gote ziren nahiko goza berezitzuek. Baina, hau argi dau, ez triplean munduen barroen beste maila batera jundala, eta gaur egun, industriako handizenan kontra aldabela hain. Niri personalki horren beste eten guztetan arren, esketanetari deko, orduk eta ordu jolasteko, ganera, bai onartu bierda ez tekola ez mikrotransaziorik, ez Battle Pass esolakorik, esan gutxut. Zaila berez joku estrene da edukipillo bategaz. Eta hori gora ipatzeko zalantzari parik. Eta bueno, hilabeteko azkenengo estrenaldian dire jungo gara, eta barriro dator Mario, pasan hilabetin ikusi genduen Super Mario Bros. Wonder, ezta? Baina bengoan Super Nintendoko klasiko handi baten itxuleri ikusko dugu, azaroak 17 zen, Super Mario RPG, dala, neko kasu bereziz, zen Nintendo hau garatu ban Squaregaz bere gara izen, Squarek sortu ban, JRPG mekanika dana, joku osoa berez, ezta? Eta orduen ikusko dugune da, garaiko JRPG jokuen, bidie jarraitzen da ben, jokutsu berezi bat. Ikuspegi isometrikoiko dugu, Mario gaz bakarrik jolastu biherrien talde txubetriko dugu, pertsona izena, Peach, Bowser, Gino, Mallow, alako pertsonai berezizik egongo dira. Eta nahiko atal grafiko politxegaz, oingoan gana berreginen dabe mantenduz ez, bere estiloa mantenduz, hor ikusten dugu Mario txikitsu bet, Peach txikitsu bet. Eta, nahiko politxe, mini joku pilo bategaz, txandakoko borrokak Paper Mario estiloko, inputekaz edo, horre, erasotzen dugu momentuen homierko dugu botoien mingiz hau etxeko, edo eraso berezizik etxeko. Eta berritxasun gitxigaz dator, baina batzuk nahiko interesgarrezek ez, buruzagi obiek egongo dira, oda saia hauek egongo dira orokorrien, behin gain ditute, eraso berezi desberdinek egongo dire. Eta gaur hasi urtetan lehenengo preview modukoak aurre ikuspenak ez, aurrerapenak, eta oso itxurona deko orokorrien, jentik dino oso ondo dauela, dala remake fidel bat, baina gana divertigarrez ez, gaur egun jolasteko moduko dana. Orduen, hau Mario eta barriro beste jokuet berana hilebuka eran. Beste bat, bi joko Switcherako, bukara aldera. Eta bi joko gaina potenteak, beraz. Switcha dauka zutenok, dauka zute
ia hontan zer jolastu. Bueno, hurrengo albistera pasatzen gea, ez? Pixkat, etxera etorriko gea, eta etxera etortzen deanean ez nahi zai Euskal Herria zoiu, baizik eta Gemeraontziara. Eta da, urtero bezala, azkenengo, ja da 6 urte egin ditugu, jokotekniak. Eta, 2008ko jokotekniari buruz hitz egitera, ez? Gogoratu jokotekniak, Gemeraontziak eta Azkue Fundazioen artean egindako hitzaldi sorta bat dela. Eta, ortengoa azaroak 11 izango da. Astebukara honetan, irratzaioa entzuten ari zeatenok agian ja pasatuta egongo da, ez dakite ez, Lander? Uste bat. Jorturo ja pasatago da, baina, bueno. Bai, baina ikusi izango zute. Bentset, sare sozialetan, osakia etortzeko aukerideko zuen. Baina, diferidoan ikusi izango zute betire bideo guztiak. Aurten, Bilboko Euskararen etxean egingo dugu, Azkue Fundazioaren sedea denean. Eta hitzaldiak goizeko 10:00 gutxitan hasiko gara, sarrera irekia da, edo nonentzat. Lander, izena eman beharra dago, ez, juteko? Ez. Bale. Izena eman bari juteko aukeri dago, bai. Bale, nire konfusioa. Eta, aurten, Euskal Herriko bideojoko adituak bilduko ditugu. 4 hizlari izango ditugu, eta gero mai inguru bat. 4 hizlariak dianak, lehenengo eta behin, Daniel Muriel soziologo doktorea izango dugu. Eta itzengo du pixkat, bideojokoaren duten garrantziaz, baina soziologiaren ikuspuntutik. Bigarrengoan, streamer bat izango dugu, Eider Zabalegi, Ilargi bezala ezaguna dana. Eta beak, pixkat, Euskara eta bideojokoen inguruan itzengo dugu, batipat hori, ez? Streamer bat izatearen ikuspuntutik. Hirugarren puntua, mundu akademikotik izango da. Edurne Larraza EHUko irakasle dan eta informatikako doktorea danak hitz egingo digu. Pixkat berak nora erabili ditun bideojokoak irakasteko, ez? Azken finean erakutsiko digu nola proba pilotu bat egin duten EHUn, bideojokoak erabiliz, programazioko, informatikako hainbat gai erakusteko. Eta azkenengo hizlaria izango da, Haik Nunekain, non berak Praenariz estudioa aurkeztuko digun, eta bitartean baitare beharaien lehenengo lana erakutsiko digute, 4 urtez garapenean egon dena, izena una The Silent Swan, behin baino gehiagotan ekarri izan degune erratzaiora. Bai, hori da. Eta ganera pasadan ostiralin estrenesan ja ofizialki, PlayStation Post 4 eta PC-en, orduen unea proposa berak hartzeko bai. Bai. Eta, eta erosan deten bezala, 4 hitzaldiz gain, mai ingurua izango dugu. Izango ditugu Jon Legarreta Etxebarria, Sara Esteban eta Izea Muñoz ikasleak. Ikasle bakoitza urrenez urren datoz, lehenengoa Jon dator Digipenetik, Sara dator Arrobia ikastolatik, eta Izea berriz Tartanga ikastetxetik. Eta, betiko mai inguru bat ingo dugu, pixkat ikasleak, bideojoko industrian sartzen ari den ikasle horiekin, situazio nola ikusten duten, eta bestean bat gai ere inguruan. Ezin zareten hor online jarraitzeko aukera izango zute, ze EITB webunetik zuzenean emango baita, eta gero baita ere diferidoan ikusial izango zute. Eta, informazio gehiago ikusten nahi bat zute, jokoteknia.eus webunean daukazute. Eta, animatu, han egongo gera guztiok, egun polita izaten da, goiz bat izango da. Eta, industriako jendea entzun, gai bastante bariatua dago aurten, soziologia, beste batek streamerra, bideojoko garatzaio bat eta unibertsitateko irakaslea, bintzat. 4 puntu oso ezberdin dira. Jokoteknia orokorri politzia dela horregaitzik. Ez dugu moten, horren beste aniztasun deko gunik berton, ez dugu moten, edo azikera baten askori sakondu barik igual pentselek kontrakoa pasatzen dela. Baina azkenien urtero jokoteknian aditu pila biltzen dira hemengoak, arlo desberdinetakoak, eta konturutzen zara ez lako aberastasuna dagoen Euskal Herri zen bideojokuen arloan inguruan.
Bai, txukuna da. Egia esan, berezia izaten da egun hori. Bai, eta oso ondo gongoa. Hau da... 6 urte Sakanino, gainera. bintzete online ikusi eta txatetik komenteu, hemen etxen duzu moduen. Hori da. Eta nengo gehazte, jute maziate. Iruro goaz, ez? Ez Damien zu ez. Zu ezintzea jun. Ni ezin ez joan, pena, ze Juan San urtean be asko disfruta neban. Baina, bueno, gero ikusi beharko ditut, online itzaldiak, eta, bueno, bentsat hori aukera izango dugu. Baina, bueno, beste bi irratzaioko beste bi izarrak nabaituzue ezurda haragitan ezagutu, han egongo gea. Vale. Ba, ekitalditik ekitaldira, ez? Bergaran, Wolframen Counter txapelketa bat egin zan, bai? Kasu honetan Gamer Ontziak eta Bergarako udalak kolaboratuta. Eta Counter-Strike 2-ren estreinaldia aprobetxatuta, Counter-Strike 2ko txapelketa bat egin zan bertan. Egia esan, Counter-Strike 2-aren estreinaldia ez da onena izan, guk ez ginoan espero, ez? Valvek ola egingo zebanek, azkenean guk pentsatzen dugu Valvek gauzak lasai egiteko hastia daukala, gauzak prest daudenien etaratzeko hastia daukala, eta baliabideak be bai. Eta, bueno, ez da guztiz ola izan. Espero ginoan, ez? Global Offensive honetatik CS2-rako fase hau izango zala oso suabia, eta, bueno, pixka eta jakalatxua izan dela dirudi. Ze Global Offensive-ekin alderatuta muga handiekin argitaratu dabe Counter-Strike 2 hau. Bai, hori, Damian, gogoratzet, Landerre eta biok zuzenekoen genuen, beste komunitateko beste jokalari batzukin, Counter-Strike 2 atera zanean, eta gogoratzen naiz, lehenengo komentarioetako bat izan zala, ze eduki gutxirekin eta ze mugatu atera duten Counter-Strike 2. Eta arraroaz zitzaigun, ze presarik ez zaukan gauza bat zan, orduan. Hori da. Ez dituz ikusten gero arrapataka egiten gauzak, ez? Balbekoak esaten dozu. Gero ibili beharrean 2 hilabete kristona sakatzen, hartu, 4 hilabete, gauzak ondo, eta atera. Baina. Gaina jendeare... Gane eurek, jendeare ez tekila inor ganetik, esateko, venga, hauki bihar duzue, hilabete honetarako, ez? Osa, bueno, eta komunitatea... Azikeran asmo haukitzie, uda osterako, bale, ondo, baina gero esati lasai baten, ez da prestoinoko urte maierako gongo da, total, egunak eta bada, ez da joku barri dela. Eta komunitateare zegoen eskatzen denbora ustian, venga, atera bigarrena da bea, ez? Komunitate guztora zan. Nago oso ziur, baina basikoki, oinarrian aldatu dauna grafikoak izan dira, ez? Bai, gero aldaketaren bat edo beste, etik reite dalako kobetzen da bezen zerbitzari zegarri, baina, orokorrien, hori da, eguneraketa txiki handi bat, baina, ez da bena aukimenetako pesarik, esan gutxet, lase bat inetxeko. Esaten dut hor, ez tozula euki bihar izan kriston ekipuak, ez dakit, arteakoak, soinukoak, ez dakit, imaginatzen nola izango den joku berria, ez? Hori izan da gehiago itxura aldaketa bat, gero zuk esaten duzuna, barrutik aprobetxatuko zen, hobekuntza estruktural batzuk egiteko, bale. Bueno, eta motor grafiko berrira pasa, baina imaginatzet... Estrukturalki hori bai. Hori, eta imaginatzet Source 2 ez dela izango revoluzio bat Source batetik. Hau esanet, linea kontinuista dauka, ez dala hain zaila izango batetik biharrengo gara pasatzea. Eta ez hori bat. Bentsat relatiboki, ez? Relatiboki, noski. Hori da, bai. Eta gana Source 2 beba izan behar da, karo, Counter-Strike 2 urten dalez emoten dugu oso barrez edala eta bar, baina berezia denporatxu da, hor Dota 2 Source 2 da goin, ez dakiz urtetatik ia, orduan, ez dakiz ze pasean hor exactamente, baina naztien da biz. Bai, kontu hori da, mapa gutxi, modelitate gutxi, ez? Wingman eta hobe hasieran ematezo baretzo gala. Eta, bueno, ematen dau, zorionez, badiztela kriston erritmoa sakatzen, hobetzeko eta eguneraketak etaratzeko, eta, bueno, orain egun batzuk Mappen Workshopa argitaratu zeben, eta, bueno, albidetzen dau, olako zonak ero mapak partekatzia, ez? Txura danez. Gainera, editore bat zeuan, Mappen editore bat, ez dakit hau Global Offensive-etik ekarri dan, editore honen kontua, edo CS2an egin dagoen.
source bigaz erabiltzetan editorio barriz da berez, bai. Vale. Orduan hori ja implementatuta dago, Steam Workshop atala abiatu da, eta, bueno, orduan ja pentsatzen dugu, ez? Hemen inguruan erabiltzaile pilo bat dagonez, azkenean da gehien jokatzen den jokua Steamen, ba, egongo dala workshopa bizirik, edukia sartzen hasiko da jendia, eta inkluso hori, ba, gratis, ez? Azkenean hau musutruk arpidetzen za jokura, eta deskargatzen duzu bai workshopeko gauzak, eta bai jokua bera. Hori da. Eta, bueno, hori badauka abantaia. Kristantzoia, bai. A ver, desde luego, Steamen kompetitibora begira ez dizu balioko workshopeko mapak eta ez dizute balio. Baina, bueno, jolas kasualean ibiltzen jolasteko lagunekin eta hori. Perfecto. Eta entrenatzeko be txukuna da. Entrenatzeko. Pentsatzen dut hobia izango dela mapa ofizialetan entrenatzea, baina, baina... Entrenatu eta ez aspertzeko. Baina asko etxen dabe hori, egoten diralako mapa berezizek punterize praktikatzeko, ez? Eta partidaen aurretik horri biltzen dire, berotzen, eta gero esaltzen dire kompetitibura. Osando. Eta bueno, ba, komentatzen ginoena, ez? Larun batean Bergarako Zabalotegi aretoan CSB Wolframen Counter txapelketako finala egon zan, ze aurretik ja jolastuta zeren aurreko partidak, eta finalera hiru talde iritsi ziren, Defans, Odol taldea eta Esper. Eta, bueno, formatu triangular bat jokatu zen, irutik onenera, gutxi gorera bihurtuta erdiero ibili ziren jokatzen, eta azkenean, ba, Defans nagusitu zen, maila bikain erakutsiz, baina egia esan, etzan egon zeroko talderik, hau da, gauzak politxa joan ziren, nahiko berdin duta, eta ez, batez ere batzuk, igual gehiago beste batzu baina benetan txukuna izan zen, eta etzan izan olako gainetik pasatzerik etzan egon, ez? Azkenean guri beko estain jaun ikustia bez zein zeuan irabazten, orduan seinale hona da hori. Ez usteko ere mate bez hartu gendun bai, Eta nik uste jokalari zebe bai, txapelketea zira horretik ja urbilioako zen batzuk esaten, gu oso txarra gara, hasta kigu zen lugaren finalera, hasta kizer, baina bueno, gero nahiko ondo konpondu ziren, eta erakutsi bien maia desentiuk ibela. Bai, ez da ni sartuko manitza bezala jolastera, Hori da. Baseuan maia pixkat, bai. Lander eta Damian biok egon zineten da, eta nik ezin izan ozuzeneko eguzita. Argazkia ikusten nahi naiz Gamerauntziako horrean, eta overpass da mapa. Berriz overpassa moda egon zan? Ez, partida bako txien mapa desberdin aukeratu zen. Kein dute Nuke, jolastu bien Infernon, Overpassen eta Vertigon, irurutan jolastu bien. Ondo. Etxetan ez tasun gehiago, bestela beti mapa barrin ikusten egote, gana txikizago, ja. Bai. Eta bueno, ja nahi baduzuen counterreko aitzitze beste, albiste lagurtxu batzuk ikarrektaz. Da justo batek, lehen komentan egon garen guza bategaz edo gai bategaz ikusi zideko, ez? Ze oin batzuk estrenera Fortniteen denboraldi barriz, hor gure Telegrameko txatien egon ziren batzuk komentan, ez? Gora eta bera jokalariko puru egaz, eta zelako barritxasun ekarba zen denboraldi barrizek. Baina, bueno, antzadan ez, Fortnitek marka guztizek hautsi deuz, eta nahikoa da esateko 6 urteren ostien. 6 milioi aldibereko jokalari, baino gehiago bildu deuz, asteguru honetan. Eta zapatu bakarrik, 54,7 milioi jokalari zen Fortnitek. Aldiberean? Ez, zapatu osoan ziren egon ziren. Bai, estela. Estela zerbitzaria. Bai, eta aipatu behar da, alan dabe, dala alako denboraldi edo azpi denboraldi barri modukoa. Bueltetan dire, ulertu gotera gaitxik, 5. denboraldiko mapa originalera, jokalari askontzat mitikoa dana. Eta horre egongo dire, baina aldatzen jungo da. Epiken asmoa da, uste dut, astero edo jebetero, ez dakiz landoan, uste dut astero dela. Mapi aldatzen jungo dire, urrengo denboraldizetako mapi jarritzea. Hau da, oingo aztien egongo da 5. urrengo aztien 6. eta bar, solantzen jungo dire. Eta zurrumburun arabera abenduen hasikeran, ja bai hasiko zen denboraldi berrize benetan, mapa guztiz berrizegaz da duki berrizekaz. Baina, kuriosona ez da bakarrik mapi aldatu da bela, guztot mekanika aldetik be Fortniteko original atara buelte dizela. Orduen, alako nostalgik kutsu bete mongure izentzi, Eta hona lortu da, horren beste jente batzi, ja, bueno, bestelako edukizekaz be bai, oinoko jarratzen da. Ja, eraikitzea eta onjokan badago, o berriz epini dabe? Ba, eraikitzea beti egon da. Enbien azan, mapa jarri. Horean, joku modua jarri zuten eraikitze gabe. Baino, eraikitzeana beti egon da. Bale, esaten dutena da, pentsatzen nahiko arrakazta ukizo gala, ez? Bai.
Bai, ez, jo, nik haue 14-15 urte bitarteko jendea asko ikusten dut, jolasten ontara. Eta, jo, aurrekoan ikusenean adibidez, izen nola dagoen joko bat, dala ikusten duzula munduko argazki bat, hori baina lurreko argazki bat, eta gero asmatu behar duzu non dagoen, ez, hori. GeoGeza. Eta bezen gerturatzen den gehiago, hori da, GeoGez. Eta, horretara jolasten, baina Fortniteko mapan. Ja, punto horretan. Nabien, Skyrimeko hain barko dugu hor. GeoGeza. Ostra. Ojo. Ez dakiz zengo neban, Berriro jolastiako neban. Nik irisek endute, ez dut esago leku bat. Nik ez. Bueno, Skyrim, Dark Souls, Dark Souls, Dark Soulsena, hor bai. Bai, zeia bakarrik argiztapena betxik eta leku asko bak izo zentzu ditzen, ez? Bueno. Koloriek eta bar. Bai. Horize, ez? Emoten dugu ez, baina Fortniteek injar betien jarraitzen dugu gaur egun. Eta ia temporaldi barrizekaz, eta, bueno, azkenien etzen da zen elkarlandanak, ez? Oin gitxi ikusi hobe bai, Stranger Thingseko 11 sartu da jokue, eskalako eduki piloa da, orduan. Bai. Vale. Alako albiste txikizegaz jarraitzuz, euroko hastien epatu genduen ez, BlizzCona ospatuko zala azte honetan, pase daia. Eta hainbat berri interesgarri txidozkuz. Lehenengo eta behin Diablo laun espantzino barrize, justo gominen epatzen bigarren denboraldiz ez dakizer, baina bueno, ez hori ja martxan dau eta ez da gara horretarako. Baina espantzino barrize ikusi dugu, Vessel of Hatred deitzen da. Eta ikusi dugu bertan heroi barri bet, ez, protagonista barri bet, eta gune edo mapa barri bet. 2024 estreneko da, baina bukara arantza, orduen Blizzardetik badeki zer bete tarte horretarako, ez? Denbora pila faltea, orduen bestelako edukizek atala birko da bez joku honentzat. Ja zerbitzu eda, ez? Zerbitzu joku eda, orduen binta barri egon birko dire. Eguneratze... Honi buruz be, larun batean egon ginean hitz egiten, Bai, hori da. Onjokan WoWian jolasten daben jendiakin. Hori da. Horren, hostien komentiko WoWena, lehenengo Overwatch bi ekarkot, heroi barri bet gehitxu dabe, bueno, gehitxuko dabe asteguru honetan uste dut, beta itxi moduen, eta gero 2024 helduko da benetan, alako beta moduko atengo da beragaz, ez? Mauga deitzen da, dalako heroi samoar bat, ez? Nahiko berezize, 2 metraietan digaz, hori izango da, babesa moteko beste jokalari zeri. Nahiko mekanika txukunedeko zela moten du bentset, eta jenti posik geratu dala irakurri dut, Overwatchen komunitateen artien. Orduan posten az, Overwatch bi, ze bentsete oinartien entzun dugu zen kusadana nostien, posgarri ze da jenti posik ikustie, heroi berri bategaz da berjasunekaz. Eta bai, wow. Justo, zapatero goinen aipatzen, baina aurretik be, holan ganetek aipatu gendunez, WoWen gaur egun egoerie, eta bai jarratzen dabe bai espantzino barrizekaz, eta bai klasike berreskuratzen, ez? Alde batetik ikus... Eta hardcore hori be, bai? Ojo. Hardcorra, hori zotira gurre ez horrena. Bai, bueno, komenta, nik zapatuan, ikusi bai. Dala, jolastia, baina ben hiltzen mazaitzu hilintza. Eta berriz azteza. Bai, zenbait jolase oin modan jarri da. Pertsona jagaltzen dozu. Eta, jode, hori jolaso batzutan, bale, baina WoW bezalako joku baten... Diablok ere, bai. Baina, eundaka ordu sartzeko joku bat. Eta, ostra, bosak eta ez diela berez errezak, eta edo zer gauzak kale egin lehikela ese momentuetan, eta ez dakit, ez que incluso konexioak kale egiten dut, eta ez dakit, Baina hor da, azkenin hau da, hori, ez da, ja superraditu txako modu. Hori da hardcore, bai. Zeba dauka, adrenalina puntu bat, bestiak ematez dizuna. Kriston puntua, kristona, bai. Bai, baina espalditzi dago modan, alako joku mota bat egoti, bideo jokuetan, ez? The Witcher 3 ekitzen man, zelan Death March edo lako rezu zer, behin hildeia partida metxezala, Hollow Knightek bebadeko, adibidez, joku pilo bat egitzen da ez dialakoak. Diabloak baukate. WoWen egitze da berezitxo gala ikusti eta menek apatzen da benagaitzik, ja bat hortzun beste, ez, jokalari bet eta hiltzen batzen tiro bat, ez, edo golpe bat, ez, Eta orduak gehiago dien, nire ustez, Hollow Knighten baino. El Leroy Jenkins bat okatzen mazaizu. Hombre, suposatxo be bai, ja, hardcore dala argi eukin je ezarela gongo berben ordu edo mili ordu, ez? Ja da, denpori pasatako modu erronka bat. Eta dana daukazula guztiz neurtuta, eta badakizu nora joan noiz, eta zela egin gauzak, baina, ostra,
Potentia pentsau jaten kontzeptua. Hori da, bai. Ba, bueno, kontzertu barri hortan ibiltzeko eduki barrize jasoko dugu zua laster. Alde batik dikogu The War Within espantzinoa, 2024 urtien estreniko da oinoko zehaztu barik noiz, eta saga barri baten hasikeri izango da ladinoie. Betiko lez cinematika potentiegaz iragarri da bideojokoa ikusteko modukoa. Bertan betiko Anduin eta Thrall protagonistak ikusten dugu, salkarregaz. Eta, bueno, historizek aurrera jarraitzen dugu, WoW-eko gidoizek ez da amatzen inoz. Orduen horretara engantz eta hausenak posik egongo dira. Eta bestalde, World of Warcraft klasiken espantzino parrize, kakotxa hartien ikusko dugu, Kataklysmen buelteko da, 2024 hasikeran. WoW-ekoak guztua egongo dira. Bai, jarratzen da benak honetan, JFO bilko dira horretan, hori zalantzari parik. Animazioa ikusten nahi geha oin Twitchen, eta espektakularra da. Osea, pertsonak ematen du aktore real bat dala. Hain ondo dago inda. In-game footage. Ez broma. Eta ordena alertu iten zaizu. Vale, nahi baduzen BlizzConekoa... Bai, lo único la komentario bat, pena dala, pelikula bakarren zan, ero bin ziren azkenean. Bakarra uste dut, sokorrezpena bien. Bai. Eta itxura denez, etxe balako funtzionatu, ez? Ze nik uste dut oso irekita geratu zala. Eta pena daukan trama eta gidoi guztirako ez egitea zerbait gehiago, zerbait desberdin. Igual espada funtzionatu honek, igual serie modura egin zekien zehose gehiago, ez? Jo, animaziozko serize hon bat, gane hori, ez da, esagutute Blizzardrek zelako ibilbideok dagoen beti cinematika oso txukunekaz, olako zozerreitzi serize labur moduen, edo zozer joitxelago gazan. Bai, eta oine ez, arkein bat modan dagola, hori erakeuki da, beti kriston animazioa, nik uste 2004ko World of Warcraften lehengo animazioa kristona dala. Bai. Tanak beti zen Diablo 2 eta zelako animazioak edo zen beti, eta Warcraft 2 eta, joder, eske. Bai. Orduan nik esatu dutena da, badauke historia, gainera dauke aukeratzeko honek funtzionatu da, honek ez da funtzionatu, eta aukeratu benetan gehien funtzionatu da denak, eta hortik historia bat erakustia, badauke. Eta, hori segaitik ondiokan ez da bertatu. Horrek emotu espena. Zenik ulertze, inoz baien dabe youtuberako korto laburtzuek ez, baina animazio eskartxua hogaz igual, edo alako osaken dabez. Baina nik uste duen badala momentu ez, batzeko ekostetxe handi bategaz, eta animaziozko serize txukun bat adateko Warcraftena, edo Bartiste, Starcraft, edo zerena. Bai, ez dut ulertzen zela ez dagoen, aunque sea 20 pertsonako ekipo bat bentzat hortan lanian urte batzu dala. Asita. Baina, bueno, bai. Bai, guztiz ados. Bale, beste albizetxu laburtxu batzu dugu guz, orduen harin batien errepasiko dugu, bai? Bai, lako dutzu botatzen, zuk. Zuk bota komentarizok, Sonicen bideojoku barri bat ikusko dugu laster, abenduak bostien. Ezusteko zarrapedo eskudan hori, baina plataformie ondino harrigarri zago da, ez? Sonic Dream Team iragarri ban Segak eta Apple Arcadeerako estreneko da. Da, lako 3D Sonic nahiko txukun bat itxuraz, nire harritxu ez da, entzune Apple Arcadeerako da, kasuripez. Baina gero bidizia ikusten, zan, ostras, igual jarraitxu bilarrako, edo bentsete itxura politzedeko, alako Super Mario Barrizen estetiki edeko gule esango dugu, itxi gora bera. Nire bentsete Sonicen 3D joku, azken 3D joku handizek, baino bastante gehiago irakartzen dozte. Gero igual ez da horren ona, baina, bueno, olako mundu irekizetan ibilko gara lamoten dugu, pertsona desberdinekaz, buruzagizek ikusten dire bai, orduen nahiko txukun, zentzu baten. Imaginatzen zu Sonicen 3Dko joko oso on bat ateratzen dutela eta Apple-erako bakarri daola. Antologikoa izan litzake, Hori bai. Bueno, ez zeban asko tardatuko, ez? Ez. Ez que fanak garbitu egiten dituzea. Bai. Dorren Apple Arcadeeko jokuek urte betera edo bi urtera beti urte da gero beste plataformatan, Osa, ez da, esklusibotasun txikitsu da egitzen da, baina azkenin da, arpidetxa zerbitzu bet, esango, ez duzen jente jolasten da benganera makatan edo, mugigortan bat, ez azkenin olako joku handizetarako basta plataformarik aproposena. Ordu denpora batera ikusko dugu segurunik Sonic Dream Team hau, momentu zabenduak bost, Appleen gaiuetan. Gero horrengo albiztetxuek, gaur urten dan kontutxu bet, aritz, zuri honek igual apurre berotuko dutxu zikeran. Bai. Vampire Survivorsek, aventura modalitate bat edo jasoko dugu laster.
ez dago goteroan ezer berritzaile danik, pertsonai bakotxagaz, misioak edo gainditzen joango gara moten dugu. Mapa txikizagoetan, edo ez dakizan izango da, buruzagizekaz eta bar. Orduan, bentsete, ja nahiko zaharkitute geratu danien beste formula dana, ez? Urte pila, urte pare bat ara honegaz, eduki pila eta deu. Nik uste forma politza dela jarraitzeko bentset, beste estilo bat aurkezten. Eta, bidizoan umore pila ikusten dugu, zelako pertsonaizek egongo dizen, espantxinoak be euren abenturak ikuko da, bez? Orduan nahiko txukun bentset. Eduki gehiago eta gainera debaldeiz etorriko dana imaginatzet. Seguro baietz. Hone guzak, espaizen olako espantxino oso handizek debaldizeten sorra bestentzat. Update ipintzen du, ez du ipintzen DLC edo horrelako zer, beraz. Debalde izango ala. Ondino ez dakigu nos urteko da, laster dinoia, orduen azte gitxi batzutan izango da segurunik. Mario Kartea jarraitzen dugu, ze ja, por fin, bukatu dire, nik uste dut ja urte terdi edo iragare gendu lehengo biderrez irratzaioan, baina Booster Course Pass DLC-en azkenengo eguneraketie jasoko dugu ostegun honetan, zirkuito berrizekaz, pertsonai bastante gehitxiko duzue bai, klasiko batzu datoz, Rainbow Road esubikoa ikusko dugu, dala segurenik ezagunena, bentset Mario Karten artien, Donkey Kong Mountain, Gamecubekoa, Madrile ikusiko dugu, bai? Mario Karturreko Madrila agertuko da. Madrid dago? Apuretan. Beretan, ez da bromia. Orduan, azkenengo sortzi zirkuitoak, pertsonaizek bedatoz, hor bidizia amaieran agertuko dakuz, apuretan atari getxo da bengoan, Paulin da ezek getxo dabe, Piti Piraña, ondoen dabe, ze bentset azekera baten, ez pizan gehitzen pertsonesek eta enporiegaz, Kamek, Petxi, tolakoak getxo dabez, Funky, betxetan politzen dabe Mario Kart sortxiria agurre moteko. Wii Urako esan berez, originalak, ero Switchek Deluxe berzineok iban, eta horrentzako hainbat eta hainbat zirkuitu ikusi dugu guztire, piloa izen dira, eta ja maierie emongo dutxi, ez? Segarren egunerakotan egaz. Polita, itxura hona baten mapak. Horregoren ikustu dobetzen jundizela, lehenengo DLC-tiko naino gorakadatxu egon da grafikoatan, eta holan sanjua dauzela moten deu, orduen posten azbentxet. Eta bukatzeko nahi badosun aritz, lasterketak azjarratxiko dugu, igual Steamena alboratu ingo dugu zeia pasan azteko albiztetxu da. Ze Gran Turismo 6-pik, egunerak eta oso handize jaso du, Spec B deitzen dana, eta baretzasun nahiko interesgarzi dakaz, ez? Lehenengo eta behin tokiko multijokalarize gehitzen dugu lau jokalarintzat, baiz palaukitzen berez bideojokuek. Oso arraro da gaur egun sartzea, baina betire, bi mando edo inkluso lau baldin mauzkatzu etxean bertan zeure ingurukekin karrera egiteko, oso ondo. Hon limitatuta dago, kotxe kantitate gutxi bat bakarrik hartu lehizke. Ez dait, 10 bat auto aukera bakarria. Ez dut ulertzen oso ondo ze. Aukera da, bale. Ez dut ulertzen. Usten eban zala, gitxi hau ikusten zirela, azkenien zatitxutu gotez espantaile, kotxe gitxi hau ikusten zirela, ez aukerak eta murriztu gotezanik, ja. Ja, aukerak eta da hori, oso ondo ez dut ulertzen ze limitazio tekniko egon daiteken kotxe gutxiago goteko. Baina, ez dakit, ez nago seguru. Eta, hori izan da bat, gero 7 kotxe ekarri ditu, hainbat barietate pixkatekoa, kotxe deportiboak, kotxe amerikarrak, kotxe elektrikoak, Tesla bat sartu dute, lehen hori bat zion Tesla bat, baina onbeste bat. Lobia hobetau dute baita ere, zirkuitu bat ere gehitu dute, elurretakoa. Eta nik uste bat interesantena, ez? Sobre todo, aktualizazio izan da single playerera behira, ze bi gauza sartzen ditu. Alde batetik, sartu dituzte karrera zeak, asteroko misio batzuk bezala, eta horrek jokoari single playerra gustatzen zaigun hoi, luzaptu egin araziko igu, single playerra ja behin bukatuta daukagula, eta baita ere lizentzia berria sartu dituzte, 50 proba lizentzietakoak, eta gero baita ere sartutena da Sophie inteligentzia artifiziala berria. Alare, nik probatu ez Sophiren aurka eta esan nuke orain dela hilabete batzuk beta moduan jarri zutena baino simpleagoa edo errezagoa dela. Zeuen dela hilabete batzutakoa, ni ez nintzen bere kontraibili, baina ikusi nun internetetik
jende bat nahiko ona dana Gran Turismon gidatzen, haren kontra eta justuan irabazi altzioten o ezin irabazi. Eta oraingoan ezago nuke errezagoa dela. Naiz eta zeltasun maksimo hartu errezagoa dela. Hortaz, ez dakit. Ba, ez da horrekatu indabela igual. Baina aktualizazio potentea, kasu nori jamautxe beak Twitterren epinizun aktualizazio handi bat zatorrela. Eta ez dakigu, erantzuna dan Forza Motorsporten lanzamentuari behira, baina dudo mucho ze eduki hau denborazko eman dute sortzen hortaz. Eta bai, patu bierrak Gran Turismo 7 egunerak eta pila jasotzen dauzela. Ez txikitsuek, igual kotxe gitxi batzuk, probaren bat edo beste gaitzen dabe. Baina ez da begel ditzu, eta nik ikustu seinale politxe dela, joku esantzen dabela, igual ez dala PlayStationen handizena edo arrakastatxena, baina lan dabe, mantentzen jarratzen dabela. Posgarri zedan nire ustez. Bai. Horendi badauzka zenbait gauza konpontzeko, agian zenbait gauza Forza Motorsportek hobetu iten ditunak, eta konpondu gaitzazkenak, Gran Turismo. Baina, bueno, nire ustez ondo dago, aktualizazioa ondo dago, baina orain jarraitu behar dute. Sobratoden, kotxeak gehitzen ez, nik proba gehituko nituzke. Probak eta zirkuituak. Zirkuituak, ja. Ados, nik uste dut ja, honegaz, analizis kanpoan etxi dugu, baina ezke egitzen azte honetan albiste pila euki duguz. Bai. Orduen amaieri moteko guni heldu dela. Ba, hori da, mila esker, entzuten osaten guztiei, baita señor Txokolatek egin dozkun raideo horri, de repente, 80 piku pertsonakin egon gala hemen. Baina, bueno, entzuten gaitzuzen horrei, eta urrengo astera arte ondo izan. Ale, Eskerrik asko, ondo ibili.